Ertzain sartu berriak zarete. Gaur manifestazioa disolbatzea tokatu zaizuen lehenengo. Ertzain sartu berriak zarete. Gaur manifestazioa disolbatzea tokatu zaizuen lehenengo. Lehen eguna eta zein egun maltzurra. Onera etorria ematea egurra. Akojonauta denak daukate beldurra. Ez detekarri porra nik soilik atxurra. Tipo jatorra naizta zipaio majoa. Piskat edan dadoa gaur hemen gajoa. Herrian lendo gendun tipo gizajoa. Neskarik ez jotzea izango gakoa. Porra beltzak astintzen naiz oso abila. Poliki dabilena espabila dadila. Horko tipori nahi det nik ikusi ia. Begira horaztiria guazen bere bila. Hemen ezaguna da askoren aurpegia. Oiekola jarrita hoixe da egia. Moraua jarri nion nik ari begia. Atera beharko dute majo izerdia. Jon Andoni naiz eta euskaldun jatorra. Zuk merezi dezuna da kriston zigorra. Bera etxean gendun etxeko altxorra. Benga oazen egurtzea zuek piztu motorra. Gure aurka jarri dira ta hortira bira. Lehenengo eguna da ta kalegin deutira. Benga oazen baseitun goazen arira. Ointrago bat hartzera guazen aldirira.